Nik uste dano baten kaleko estereotipoetatik kanpo gauzela, ez? Beti ere, pentsa izen dugu enpresi dela leku ilun bet zikine bebai, ez? Baina ez da holan, ez? Hemen teknologize dekogu, bai, hemen teknologia garatzen da, orduen beti ere izen bidez leku bai zabalak, argizek, garbizek, bai, eta esango neke leku asko, bai, niretzi baino garbizago egun lekezela, ez da. Zehaztasun piezak egiteko, ez, azkenien bidez instalakuntza punteroak, ez, lehen mailakoak, ez, eta horrei lotute aurretik izan den guztize beharrezkoa da, totalmente beharrezkoa. Eta ezin gara egon murgildute pentsetan gaur eguneko enpresak, esan duten moduen dizela zikinek edo ilunek, ez. Eta gune da, geure estereotipoak atxindu, hastu, ostara berrea bere hasi, ez, eta hona etorri ikusi, da guk euk ikuskogu zelan buruen dekugun hori ez dela errealitate bat, ez? Hemen dekoguz enpresa asko Europa mailan punteroak dizela, eta hortarako, esan duten moduen, zikintasune eta iontasune hortik kanpo geratzen da. Estereotipo guzti honek, igual neska askorentzat limitazio bat izan leke, ez? Askotan iluntasun da zikintasun hori lotzen dugulako, igual gizonezkoekin lan izango azan moduen, ez? Indarra igual bidalako, baina ez da bat ere holan, ez? Hemen, ikusten da, urtez urte unibertsitatetik hasitze, ez? Neska piloa teknologia aldera mugitzen da bizela, gainera, enpresetan ipilako harrera ona dekoia, azkenien gure dalako zeuzer bultzatu gure dana. Orduen, azkenien begune da, geure buru ere jarraitzu, geure nahiei, eta hortik aurrera bide bat jarraitzu. Eta nik uste dut teknologizek ez dekola generorik. Konparatuz lehengo tailerrak da gaur egun dauzenakin, ez dekoi zer ikusirik, ez? Hemen dekogu teknologia punteroa, entornoa punteroa da, da bertan dauzen, material, zein makine, zein horrei lotutako guztize. Eta nik uste dut horrek behitzen dagoela entorno asko atraktiboago bat, ez? Emakumezkoentzat, uste dut eurek emon bidea aurrera pausuet arlo hortan, uste dut beti izen dela, ez? Baina otzu, eta azkenean bidugune da, etorri ikusi da estereotipo hori berrindu, ez? Nik non hori gomendatu bikotzaten teknologia arlortara animatzie, kontuen hartu bigu teknologiak mundu mugitzen dagoela. Azkenien gure ingurukotasun dana fabrikatuen bide, dana sortuen bigu, eta hortarako urtez urteen bigu dugune da garatu. Eta horren atzien azkenien teknologia dakogu. Hemen teknologia hori badekogu eta gu aurrera pausu horrek gure egu zemon bebai. Orduen, zuen bidiein, beti pentsetan zelan aldo zuen aporte zuzer geure gizartieri, teknologiagaz beti ere, ez? Eta arlo hortan nik animatzen zaitu dut bidea hartzera, azken bide politxe da, ez? Bada asko ikesten da, liberien, eta beti ere, beti pentsaten zeu zer gizago, ez? Buelte bat emoten txazu danari, ez? Da horrek eitzen dugu ezberdintasun pertsonie, zein urtez urte gu geu aurrera joatiaz. Teknologia esaten dugunien, azkenien deritzogu sektore ezberdinetara, ez? Aeronautika, automobilismoa, trengintza, ez? Azkenien diez, gure egunekotasunien erabiltzen diezen teknologia horrek, ez? Teknologia arlo hortan, dano bat presentzia handia deko, ez? Eta faktore danak hartzen dago, sektore danak hartzen dago, ez? Orduan, azkenien gure emoten dozkune da ezagutza hori hartu, jaso, ezaguneke garatu eta bueltan emon munduari, ez? Orduan, horren partaide gure basue izen, hau idaga zuen bidie, ez dut dudaripez. Ni hemen dano baten proiektu arduran moduan lan eitzen dut, hortarako aukide moztien, hortarako ezituztien, eta sortu dut horraino heltzie. Hor eskatzen dauena da, lantalde txue dekozu, ez? Denbizune da azkenien, bezeroa eta lantalde horren arteko zubize esanguneke, ez? Eta horre eitzen zu, protagonismo bat euki, aldi berien, eta gero responsabilide bat azkenien kanpotik datorren pertsona horrek
dano baten gandik dekon erreferentziz zeu zarela, ez? Lantaldeetan da lan eitea, zuzer politxe izan da beti, ez? Da gainera, pentsetu zuri dala zuzer, igual unizen edo ikastola nineko gozeik dizela, ez? Gero, ikusten zu enpresara betorritxe edo dano baten kasuen badabe, hemen lantaldietan da ekipuotan itzen da eskolan, ez? Horrek be, eitzen zu bestitatik ikesi, eta besti eri be, zuk zeure jakintzak helarazi, ez? Zuzer ez dutena azpimarratu, eta niri asko guztetan dutena, azkenean da, egunerokotasunean dekon bizize, ez? Eta gainera sorti dekotena da, etxera bajatzen zaren edo herrire edo danala, ikustie, zuk eukiduzun aportazioak, gizartieri edo, bada, pizkatzu hori, ez? Horre egotie, azkenean egunerokotasunen motivazio moten zu.